Antzerkigile, ipuin kontalari, aktore, irakasle, zerk definitzen zaitu hobekien? Antzerkigile, esango nuke. Edo sortzaile, ez dela agertzen. Aktore bezala, marra gorriak jartzea ez da erraza izaten. Zeretzen nuke holtza gainean inondik inora egingo? Oraintxe bertan ikuste dut biluztea asko kostatuko litzaidake, baina ez nuke esango inondik inora. Ez dakit zerbait oso fuertea, igual pixa egitea edo horrela estenan, baina momentu honetan biluztea guztiz, esango nuke, venga. Zein da emanaldi baten erdian sekula gertatu zaizun estualdirik larriena? Bueno, behin hilerokoarekin egoten hankatik bera odoleztaturik nengoela, baina beste batean hemen antzerki eskolan, jan behar nuen txokolatina batean kaiena hautsak bota zizkioten, eta imaginatu nire ahoa, nire aurpegia, eta gainera umeentzako antzerki bat zen. Aur heldu zein zaharrak izan dituzu ikusentzule bezala. Zein da publikorik zaiena? Aurrak, dudari gabe. Beti sinzeritate hutsa eta oso exigenteak. Humorearen edo dramaren artean soilik aukeratu beharko bazenu, zeinekin geldituko zinateke eta zergatik? Bueno, nik uste dut humorearekin geratuko nintzela, erosoago eta libreago sentitzen naizen eremu bat da, agian drama ez dut hainbeste probatu, orduan nik uste dut humorearekin, eske beti drama egitea ere, beti horrela pisutxua eta erabaki behar badut humorea, bai.